Eva Pérez Pons idazleak erresistentziarako gorputzak, boierak, saiakera aurkeztu du. Susa argitaletxearen lizipe bilduma feministaren baitan ikusi du argia liburuak, eta zaurgarritasunaren ulerkerari buelta bat eman dioten hainbat hausnarketa feminista jasotzen ditu. Liburu honen ardatzetako bat boiera identitatea da. Boiera identitateak azken batean ematen dizkigu tresnak patriarkatuari aurre egiteko, modu batean eta bestean, adibidez ez da bakarrik sufritzen ditugun edo pairatzen ditugun violentzien kontra zelan defendatu, baizik eta errealitate berriak sortzeko modu bat da ere. Horra adibidez, emoten da desiraren deseraikuntza bat, ez bakarrik plano sexualean, baizik eta hortik kanpo, eta nik uste dute hemen hori dela agian garrantzia gehien dekona edo interesgarriena, eta horregatik esaten dugula boierak esarela identitate sexual bat bakarrik, baizik eta identitate politiko bat, ez? Azken finean lesbiana batekin edo emakume homosexual batekin horren bitartez bereizi egiten ditugu bi gorputzak. Liburu honek txarto gogoratzen ez badot lau bat alditu, hasierako atalean boieren mugimenduak mugimendu feministarekin historikoki izan duen ibilbidea kontatzen du pizka bat, eta gaur egungo egoeran ere zentratzen da edo hori ekarri nahi du. Bigarren atalean agian gehiago zentratu egiten da zaurgarritasunaren kontzeptuan eta zelan zaurgarritasunaren bitartez bestelako parte hartze politikoak ekarri ditzazken. Hirugarren atala da gehiago sistema heterosexualak zelan eragiten duen gorputzen gainean eta zelan boiera identitate batetik horri aurre egin alzaion, eta laugarren kapituloan parte hartze politikorako formak aurkezten dira, eta hortik batik bat badau ekintza zuzen ez violentuaren kontzeptua. 2020 urtean ikasketa feministak eta generokoak masterra egin nuen, eta bertan masterra maierako lan bezala zinuen liburu hau. Egia da, edukia ez dela zehazki berdina. Bertan adibidez Euskal Herriko hiru boiera talde transfeministari egin nizkien elkarrizketak, eta hori lan horren parte izan zen. Gero Juleren proposamena heldu zenean, erabaki nuen atal hori ezartzea, ja hiru urte pasatu direlako eta testuingurua pizkatzu bat zarkitua bezala geratu delako. Orduan beste ardatz batzuetan zentratu naiz, eta hor bai sartu dudala nire esperientza pertsonaletik militantziaren parte batzuk, ez? Azken urteetan egia da ibili izan azale ikasen mugimenduan eta mugimendu feministan, baina azken urteetan igual buru belarriago ibili naz mugimendu transmari bibo joan eta mugimendu antimilitaristan, eta hortik atera ditudan bi ardatz izan dira zaurgarritasunaren ulerkera eta ekintza zuzenez violentoaren kontzeptua eta artikulazioa.